Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongetorri apirilaren 3ko saiora. Gaur bi elkarrizketa eskainiko dizkizuegu. Alde batetik, Xabier Barber etorriko da eta banatu taldearen ebaluaketa legislatura honen 4 urte hauen bertatik banatu taldetik egiten duten ebaluaketa aurkeztu egingo digu eta zenolako erronkak dauden oraindik lan arloan. Gero berak azalduko digu hobeto. Eta hortik ekologiari buruz hitz egingo dugu, Nafarroako 4. azoka ekologikoa aste honetan izango delako. 5etik 7 burutuko da eta Zepaenetik Miren Lizasoain izango dugu. Gero esan bezala, berak esango digu zenolako programa daukan aurtengo azoka horrek. Gainera gaur hitzaldi bat izango da ere hemen Iruñean, ez da azokaren baitan egingo, baina zerikusia du. Esan bezala, Miren Lizasoainek kontatuko digu. Orain, has gaitezen. Goazen apirilaren 3ko egunkarietako azalekin, lehendabizi Diario de Navarra. Lerroburu nagusian, konstituzionalak laukoaren plusbalien legea bertan bera uzten du, epai nafarrek errekurtsoa aurkeztu zuten. Azaleko argazkian nekazari talde bat ageri da hurrengo titularrarekin. Ubideri gabeko nekazariak 150 metro direla eta. Diario de Noticiaseko titular nagusian, Casado eta Riberaren proposamenak eskuin frontearen kontraesanetan sakontzen dute. Azaleko argazkian zigarro bat ageri da, 3 nafarretatik batek erretzeari uzten dio izenburupean. Gara egunkariko lerroburu nagusian hau irakurri daiteke. Aitzol Gogorza presoa etxera 8 urte gaixo larri izan ondoren. Azaleko argazkian Europar Parlamenturako ERZ-ren hautagaia den Diana Ribas ageri da, eta bere esaldi bat nabarmendu dute. Raulek idazten duen moduan 70 metroko lasterketa ikusten genuen, baina maratoia da. Hedabide euskaldunetara pasako gara eta hau da Berria egunkarian aurkitu dezakeguna. Titular nagusian eta azaleko argazki nagusian, dena hor ipini bai dute, Lapurdiko bortxa ezkutua titularra irakurri daiteke eta hor indarkeria, genero indarkeriari erreferentzia egiten dion irudia paratu dute. Alboan eskuinean zutabe batetan bilduta eduki gehiago. Hasteko, Buteflikak amore eman du herritarren presio tinkoari eutsi ezinik. Mundua ataletik Euskal Herria atalera joango gara. Gizon batek salatu du 1977an sexu abusuak jasan zituela Donostiako Lasalle San Luis eskolan. Horren azpian kirolari dagokionez, Beñat Resusta aspeko pilotaria denaren hitzak daude. Nik neure buruari eskatzen dio dana, baino gehiago inork ez dit eskatuko. Iritzi artikulu bat jarri dute horren azpian, zientzia oxido, kuprasoa eta eukaliptoa izenburua daramana, Aitziber Sarobe egigurenen eskutik, eta beherago, Ala Abediko kazetari batek informatzeko eskubidea urratu diotela salatu du. Azpian, 21. korrika, bihar hasi egingo da eta, bekaldean beste bi albiste, Iratxe Fresneda zinemagilea ageri da, eta bere esaldi bat ipini dute. Irudien absolutismoa agerian utzi nahi nuen lurralde hotzak honekin. Amaitzeko ondoan, etxean beteko du zigorra izenburua daraman Berria. Aitzol Gogorza presoa irten eginda edo aske utzi dute eta horri buruzkoa da albistea. Euskal Herria Irratiko webgunearekin amaituko dugu. Usue Barkos 2. Nafar gizartean aldaketa sakona gertatu da. Ondoan, Pirritx, Porrotx eta Marimotots tuteran izanen dira musua ikuskizunarekin. Eta azpian, tabako erretzaile zirenen 135 tratamendua jaso eta urtebetera ez dira berriro erretzen hasi.
Iruñerriko agendaren txanda. Apirilaren 14 arte Burlatako kulturetxean Ezkaba 1938-2018 izenburua daraman erakusketa ikusgai izango da. Apirilaren 17 arte Iruñeko Arte Eskolan ikasle ezberdinek osatutako edo eratutako lanek osatutako aldi berean erakusketa ikusteko aukera izango da. Aniztasun hasi berria izenburupean sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7etan Katakraken Iñaki Sotok hitzaldia eskainiko du gazteleraz. Gara egunkariko zuzendaria da eta hedabideak jasaten ari duen espolioari buruz hitz egingo du. Espolio gara bi punto, mirando al futuro etorkizunari begira. Gaur arratsaldeko 8etan Burlatako kulturetxean pioneras bat aitzindariak bat deritzon dokumentala proiektatuko da eta gero solasaldia sortuko da. Zeren ingurukoa da Iruñeko peinek izandako lehendabiziko emakumezkoei buruz. Amaitzeko bihar arratsaldeko 5etan 21. korrika Garesetik irtengo da. Apirilaren 14 arte iraungo du eta Gasteizen amaituko da. Etxaurirekin hasiko ditugu Iruñerriko berriak. Bihar Garesetik 21. korrika irtengo da eta igandearekin arratsaldeko 3:19 Zizur eta Itsasura iritsiko da. 730 kilometro egingo ditu bertan. Ibilbidearen xehetasunak Etxauriko udal web-orrian zintzilikatu egin dira. Gogoratu 4-14 iraungo duela aurtengo korrika honek. Honekin jarraituz Euskarari buruz hitz egiten, era plataforma digitalak ereduaren parte diren ikasleenako egokiak izan daitezkeen udalekuen zerrenda bildu ditu eta Etxaurik bere udalaren web-orrian argitaratu egin du zerrenda hori. Kolonia edo kanpaldi hauek ugariak dira, bakoitzak bere xehetasunekin, prezioak, datak eta abar, eta horregatik hemendik ere Saloa telebistatik zerrenda hori kontsultatzera animatzen zaituztegu. Apuntatzeko epea bertan ere aurkitu ahalko duzue. Galarko zendeara joango gara orain. Hauteskunde garaian gaude edo kanpainan hobe esan da. Galarko zendean udal edo kontzejuetarako hautesle elkarteak abala emateko beharrezkoak diren hautesleen sinadura bilketa apirilaren 15, 16 eta 17an gauzatuko da. Hautagaitzak batzordearen aurrean aurkezteko epea apirilaren 17an irekiko da, apirilaren 22 arte. Informazio zabalagoa udal web-orrian aurkitu daiteke. Apirilean ere aste santua izango da. Hiri kanpaldiak edo koloniak antolatu egin dira Galarko zendean 23tik apirilaren 26ra arte. 3 eta 12 urte bitarteko umeentzat. Noaingo San Miguel ikastetxe publikoan gauzatuko dira eta izen emate epea dagoeneko zabalik da apirilaren 10 arte. Galarko zendearekin amaitzeko haur eta helduei zuzendutako euskarazko mikroipuinen txapelketa bat antolatu egin da. Lanak dagoeneko udaletxean aurkeztu daitezke, zehazki apirilaren 12 arte. Eguesibarrekin jarraituko dugu. Eguesibarren bizi diren pertsona fisikoek bizikletak erosteko dirua jasotzeko aukera dute. Eskaerak ekainaren 30 arte aurkeztu daitezke eta oinarriak baldintzak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Apirilaren 1ean pasatako astelenean Gorraizko Hotel Gazteluan Euskal Herriko 2019 urteko itzuliak Nafarroan izango dituen 2 etapen aurkezpena egin zen. 2017 urtean lehendabiziko etapa Eguesibarren izan zen. Ibilbide honi esker, itzuliari esker, geografia ezagutzera ematen da eta turismo aukerak zabaldu. Aurten 2019an itzuliaren 2. etapa apirilaren 9an izango da.
Zumarragatik abiatuko da, udaletxetik zehazki, eta 159,50 kilometro geroago Gorraizera ailegatuko da. Arratsaldeiko 5:20, 6:20 gutxi tartean. Bukatzeko goazen Iruñera. Zuzenbidea ikasten ari diren eta Iruñeko Gaztediaren etxeko aholkularitza juridikoan praktikak burutu dituzten 7 ikaslek, esperientzia edo aipatutako praktika horiek aitortzen dituzten diplomak jaso egin dituzte. Gaztediaren etxeak askotarako ematen du. Arlo kulturalean adibidez, antzerki ziklo gaztearen 13. edizioa martxan da, gaur hasi eginda eta apirilaren 12 arte luzatuko da. Hor antzezuko diren 5 obra Gaztediaren etxean entseguak egiten dituzten gazteen eskutik taularatuko dira. Egitaragua, ziklo honen programa, udal web orrian kontsultatu daiteke Iruñeko udalaren webgunean. Guztiendako sarrera librea da, baina tokia mugatua denez gonbidapena behar da. Emanaldia hasi baino ordu erdi lehenago lortu daitezkenak. Jarraitu dezagun Iruñeari buruz hitz egiten. Kulturarekin jarraituz gainera, Pamplona Iruña hiria ekosistematzat edo ekosistema bezala erresidentzia artistikoan parte hartzeko deialdia irekita dago. Ekimenak artearen bitartez kontzientziatzea edo sentsibilizazioa sustatzea bilatzen du. Ekainaren 1 arte apuntatu daitezke artistek. 6 eta 8 aste inguru iraungo du eta Uharte zentroarekin batera antolatutakoa da. Gai gehiago Iruña hiriari dagokionez. Iruñeko udalak San Ignazio kalean kokatzen den ibilgailu elektrikoak berriro kargatzeko puntua zaharberritu egin du. Indarra edo potentzia handiagotuz. 4,4tik 7,4 kilobatioetara kargatzeko denbora laburtuz honela. Jarraitu dezagun edo egin dezagun aurrera berri gehiagorekin. Aste santua apirilean izango da aurten 2019 honetan. Beraz, prestakuntzak martxan dira orain. Gaur apirilak 3 La Dolorosa jantziko dute, bere irudia jantziko dute, ostiralean apirilaren 5ean katedralera eramateko. Afera zaldatuko dugu. Ibilgailu eta oinezkoen trafikoa baretzeko edo murrizteko helburuarekin, Iruñeko udalak neurriak jarriko ditu abian Iturrama eta 2. Zabalgunean. Bideak estutuko dira, neurri hauen besteak beste, zebra pasaguneen aurretik kokatutak dauden aparkalekuak kenduko dira, eta bira egiteko erradioak murriztu egingo dira. Neurri hauek Pamplona Iruña hiri 30 plana erredaktatzen ari den aldi berean edo bitartean iritsi dira, eta praktikara eramaterakoan lortutako esperientzia horrekin plan honetan sartzeko egokiak diren edo ez ikusteko balioko dute. Honen harira, Labriteko pasarelaren edo pasabidearen arduren garbiketarako txostenak, espedienteak, karga froga bat burutzeari uko egin dio. Ezezkoa zergatik segurtasuna bermatuta ez dagoelako. Ardura espediente edo txosten hau bere tramitea apirilaren 12an akituko da. Goazen gaurko lehendabiziko elkarrizketarekin, Xabier Barberrekin. Banatu taldetik dator gaur, hemen gehiagotan egon delako, baina beste gai batzuen inguruan aritzeko, baina gaur banatu taldetik etorriko da. Banatu taldetik gaur Xabier Barber daukagu legislatura honen ebaluaketa egiteko. Arratsaldeon eta ongi etorri. Kaixo. Zer modu zaude? Ongi, prest, a ber. Bai, esan dugu gaur banatu taldetik zatoz. Bai. Eta, konta iguzu pixka bat kokatzeko zertan datzan talde hau? Historia pixka bat luzeagoa da.
taldea hasi zen, igual ez persona berberak, baino bai, beste talde bat eta gero evoluzio bat eman zen onaino. Hasi ginen batez ere desaskundearekin. Osea, pentsatuz ja momentu honetan hainbeste datuak daudela eta produkzioa ezin dela izan duguna. Lanari dagokionez. Baina produkzioa batez ere, hori ja, karo, horrek badu gero eragina zenolako lanak, zenolako enplegua. Baina batez ere ezin dugula pentsatu mundu mugatu batean, hazi dezakegula mugari gabe. Eta orduan horregatik desazkunde materiala. Hainbeste gauza, hainbeste energia ez dugu behar eta gainera ezin dugu erabili. Bestela, aldaketa klimatikoa, materiak bukatzen ari dira, materialak, mineralak eta bar, petroleoa ere pikotik jeisten ari gara, eta orduan hori dela eta pentsatu behar dugu desberdin zer beste sistema bat. Beste sistema bat gauzak egiteko, zeintzu diren benetan gure gizartearen, jendearen beharrak, eta gero nola zeintzu bete ze lehentasunak eman eta nola bete horiek. Baina garbi duguna, eta hori gero eta gehiago entzuten da, beste egunean, olako buru argi bat egon zen hemen Iruñan, gainera gobernuak ekarritakoa, Jaio Herrero oso, hori, esan dudana, buru argia, eta horretaz mintzatu ginen, berak, bere burua hartzen du ekofeministatzat, baina, beste aldetik ekosozialismoa dago, desazkundea, eta gero eta uholdea oraindik ez da, baina konturatu egin behar gara, hori aldatu behar dugula. Orduan, talde hau hasi zen horretaz hitz egiten duela rato bat, eta horrela. Eta gero, momenturen batean, hori oso generikoa denez, pentsatu genuen, nola konkreta daiteke hau gauza neurrietan. Praktikara Hoixe, eta hor egon zen, aldaketa hori beti gure sustraietan eta gure filosofian desazkundearena hor dago. Beraz, ditzen gara, banatu taldea, ez dakit ofizialki nola ditzen garen, iniciativa decrecentista por el reparto de los trabajos. Ez bakarrik. Orduan, enpleguarena da alde bat oso garrantzitsua, gaur edo beste egunean atera zen, Nafarroako datoa, desenplegu ofiziala, ez dakit, 33.000 eta piko personak, beraz, bada, arazo soziala. Eta horri buruz, konkretuki banatu taldea. Baina hori esan bezala, sakona da gauza asko daude tartean. Hori emaitza da, baina emaitzetako bat. Emaiketako bat, horixe. Eta da alde bat, garrantzia handia duena, zeren, jende asko dago desenpleguan, eta horrek ez du, hori ez da gauza txikia. Orduan beraz, horretaz hitz egin behar dugu ofizialki ere bai. Eta orduan sortu egin zineten legislatura hau baino lehen? Bai. Iruñeko kolektiboa zarete? Bueno, Iruñerriko. Iruñerriko, bai. Hemen bizi garelako, baina Iruñerrikoak gara, bai. Baina esan duzunez, interesa azkenean ez da hor dago eta gero eta gehiago ikusten duzue jendea kontzientziatuta edo... Bueno, gaiaz gero eta gehiago hitz egiten da, oso pixkanaka jende gehiago, ez dakit, bururatzen edo kontzientzia hartzen ari da, baina bidea uste dut luzea dugula. Eta zuentzat, hasiera batean, nola hartu zenuten 4 urte hauek gobernuaren aldaketa? Bueno, gauza bat oso argia da. Orain arteko gobernuak
bueno, sistemakoak hori horrela da, sisteman sartuta daude, eta horri egiten dute aurre, edo hori bultzatzen dute. Berez, UPN, PSN, PP batekin genekien ezer gutxi lortu genukela, hori argi eta garbi. Igual PSN momenturen batean, baina oso pobre dira alde horretatik. Eta bere historioa da, hori, azkundea badirudi progresoa dela. Horrela, hain simpleki ezin da hitz egin, ekuazio hori momentu honetan datuak ditugu esateko ez dela egia, ez dela zuzena, eta horiekin garbi genuen ezetz, ez? Berriekin, lehen esan dudana, alde batetik argi dago, lau alderdi hauek eta bere oinarri soziala bestea dela, askoz ere erresagoa edo ezain zaila zirudien gauzak egin zitezkeela, baina esan dizudana ere bai, nik uste dut gai honetaz, gai honi beldurra diogu orokorrean. Zeren, karo, desazkundeaz hitz egiteko, gero, hainbat gauza gure bizimoduan ere kolokan jarri daitezke. Eta nahiago dugu ostrukarena itea. Hau ez da suertatzen ari, eta ordua ni jarraitzen dut nirearekin. Bueno, holako reflexioa gurea ere kolokan jartzen du modu batez. Osea, implikatzen gaitu personalki ere bai. Orduan, lau alderdi berriekin alde batetik, garbi dago, erresago. Aldaketa posiblea zela, gutxienez hainbat pausu eman, jakin, bagenekien ere bai, erreflexio maila ez zela oso sakona, hainbat personengan talde horietakoak bai. Ikusten zen, bai. Baina orokorren, gizartean suertatzen ari den bezala, ez dago sarturik, ez dago, ez dakit, mamitua, gaia, ez da, esate, hola, paz, ez. Bai, azkenean, esan duzuna, indarrean dagoen sistema hori da, orduan, hortik ateratzea, oraindik ez, prozesu horretan edo astapenetan gaude. Hoixe, eta orduan, hauekin erresago, normalean bai, hori pentsatzen genuen. Hori ez zeren, karo, besteekin ateak ziren zero patatero, semeak esaten duen bezala. Eta orduan bakarrik presioarekin eta hauekin erresago, bai. Hori zen gure ikuspuntua hasi zenean. Nik uste dut, karo, gizarte alde baten bera, ez? Pentsatzen genuen, bueno, pues, karo, zerbait aldatuko zaigu, hoberako. Eta ze nolako lagurteak izan dira, ze nolako irakurketa egiten duzue? Bueno, korapilatxoak. Bueno, hasteko nabardurak. Egia da, ezin dela eskatu ene ustez, 4 urtetan dena hankaz gora jartzea. Bai. Eta orduan, alderdi hauek, sartu ziren administrazio batean, nun, bueno, mendeen eraginez, beti egonda nafar elitea sartuta. Eta buruan, eta bertan sartzen dut ere, zeren neurri ekonomikoetan batez ere PSN ez da desberdin, ez da oso desberdin, eta orduan, karo, horri buelta eman, ez dira 40 urte, gehi ez dakizen bat. Eta administrazioa hor dago, eta hori elefante bada, edo dinosaurioa ez bada. Orduan, bagenekien, 4 urtetan, bueno, pues, bere mugak daude. Positiboki, bueno, acuerdo programatikoa, 4 alderdiena, bueno, potentea zen. Beste nabardura, gobernuan nor, pues, geroa bai, eta gero eta gehiago EAJ. EAJ eskubiko alderdia da. Orduan neurri hauekin,
Pues zalantzak ere bai, eta zalantza horiek batzuk konkretatu egin dira. Abiadura handiko trena guk talde honetan ezin dugu olertu gobernu honekin. Gobernu honekin, igual bai, alderdiekin ez. Hori da potoloa, beste egunean atak taldearen oso, ene ustez, oso artikulu polita, nolakoa izan den Nafar gobernuaren gobernu honen politika fiskala, pues, karo, nahiko kritiko agertzen ziren, eta ene ustez, arrazoi guztiz. Osea, egin dira gauza batzuk, ongi, baino geratzen den bidea luzea. Egia, lehen esan dudan, 4 urte. Ezin dugu eskatu dena hankaz gora jartzea. Baina, bueno, karo, hemen paraiso fiskalak direla eta ez dugu neurririk hartu, ez dakit hartu daitezken edo ez, pentsatzen dut gehiago, bai, patrimonio handiak ez gara usartzen edo ez dakiz ez sortatzen ari den, baina ez dugu benetan ukitzen, bueno, eta orduan gai honekin, pues berdin, gauza batzuk egin dira oso gutxi. Baina, karo, da, beste ñabardura edo beste alde bat. Karo, egia da gizartea ere ez dagoela oso mobilizatua. Ez gai honekin, ez besteekin. Feminismoa, mugimendu feminista izan daiteke alde bat politago eta potenteago, gizartearen aldetik diot, eta igual pensionistena ere bai. Hor, mugimendu pixka bat dago. Baina beste aldetik, ez gara ari ez gobernu hau ez zentrala benetan bultzatzen. Eta hori ezinbestekoa da. Gizarteak instituzioa dela zein dela, aurrera pauso, benetako aurrera pausoak ez dira ematen gizartea ez badago benetan martxan. Eta, bueno, bai, esateko, bukatzeko zati hau, egia da, pixka bat, lo egin gara, pixka bat, ez dakit, ez bakarri gobernu berriaren gatik. Nik uste dut, aspaldidanik baztetorren ere pixka bat, mugitzen ginen, baina horrela piko batzuekin, gora bera batzuekin, ez jarraiki. Eta orduan horrek ere, karo, gure gobernua izan daitekena, ez dugu bultzatzen. Bultzatzen onerako. Ez botatzeko, animatzeko gauza gehiago egiteko jendearen alde. Bai, adibidez pasaden asteburuan Altsasun HT-aren kontrako mobilizazio izan zen, baina bai egia dela ez, martxoaren 8arekin konparatzen baldin bada edo pentsionisten mobilizazioekin txikia gelditzen da. Bai, hombre, eta Altsasukoa egon nintzen, kasualitatez, aldu danean, joaten naiz, eta hori, 4-5 persona bageun den, eta martxakin. Baina oso puntualak dira, eta Altsasuan, eta igual Altsasua beste gaia, Altsasukoa kaske mugimenduak ez dakit, mugiarazi du zerbait gehiago, eta horna indarra nabaritzen zen, baina da salbuespen... Orduan, horretaz gain, gizartean lehen aipatutako kontzientzia hori ere landu egin behar da, azkenean gizartea delako norabidea markatzen duenak, ez? Bai. Benetako gauzak jendearen alde lortuko badugu, izango da jendea mugitzen bada. Bestela, gobernua progresistagoa baldin bada gauza batzuk egingo ditu, baina mugak nabarituko dira berehala. Eta orduan ez badugu jarraitzen, gure mugimendua eta gure bultzadaka geratuko gara erdibidean, ez dakit. Bai, herriaren indarra ez delako bakarrik botoa ematea, baizik eta... Hori oinarrizko historia da, osea, botoa eman ongi da, eta nik, hemendik ere, hau da personala, hau ez da banatu taldearena. Baina nik uste dut joan behar dugula botoa ematera, nik badakitze alderdira, hau ez dut esanen, baina joan behar dugula, baina hori da 100%.
Gero geratzen zaigu, beste 80 betetzeko eta hori egunean egiten da. Hori, orduan banatu taldeko baloreak orduan hori gizarte solidarioago bat lortzea, ez? Ekologiaren aldea azkenean agortzen delako mundua, azaldu duzun moduan, berdintasunezkoa. Eta gero gauza konkretoak. Hau dena gureganera ere uste dugu izan behar duela eraginen bat, ez? Gizartearen alde bat bagaude, sartzen naiz, enplegu desente batekin, bai lan baldintzetan, bai salarioan ere bai, hori ere pentsa dezakegu bana daitekela. Eta orduan oso konkretuki, hainbat propuesta, 4 langile pres baldin badira, 5 langile pres baldin badira, 120 murrizketa bat bai lan orduetan, bai salarioan agertzeko, hortik atera daiteke lanpostu bat. Administrazioarentzat, administrazioaren parte hartzea izango zen kotizazioak mantentzea. Zeren lanpostu berriak sortzea ere kotizazioak igotzen dira, jende gehiago kotizatzen du. Orduan, administrazioaren parte hartzea izango zen kasu honetan hori ez da hainbeste. Eta horrek ere gainera lortuko bazen eta martxan jartzen bazen benetan, baina benetako kanpaina bat egiten eta zeren batzuk egiten dute. Ja, lehengo dekretuarekin, lehengo gobernuaren dekretuarekin. Baina hau, benetan martxan jarriko bagenu, adibidea izan beharko zen ere, edo izan zitekeen ere bai, enpresa pribatuarentzat. Zergatik ez. Eta hori dena salarioen arabera. Salario oso txikia ezin baldin bada, eta asko daude txikiegiak ezin dira ere banatu. Hoiei ez diegu ezer eskatuko. Edo hoiek bere buruei ez diete ezer eskatuko. Baina beste salario mota badaude ere asko, bada franja potente bat, eta hor ere, hor egin daiteke lan oso polita. Hori jasotzen zuen foru legea maigaineratu zenuten? Karo, bai, hori nahi genuen batez ere. Eta hitz egin dugu baita sindikatuekin, eta hor egin behar dugu, esan behar dugu ere bai, sindikatu txikiak aparte, CGT, SK, EILAS, besteekin ez da hain lan erresa. LAB eta ELArekin erresago, komisiones eta UGT-ekin ez dakit. Ez dugu ikusi martxa gehiegi ere. Ardura batez ere gobernuaren esku dago, baina lehen esan dudan bezala. Jendeatik eta mugimendu sozialetik, kasu honetan sindikatuak, ez badago martxa handia, besteek erresago dute esateko, joder, eske, hainbeste gehiagi eskatzea da, ez dakiz zer, ez diet ardurarik entzen. Zer nik uste dut posiblea zen gauza gehiago egitea. Gauzak irauli gabe, baina pausu garbi, argi eta garbi batzuk ematea bai. Euskal Herriko Unibertsitateko hainbat irakaslek babesa adirazi dutela. Bai, babesa eta gainera babes teknikoa esate baterako. Esan dute hori ekonomikoki faktiblea dela. Bai. Faktiblea eta ez dela edozein, ez dakit, administrazioa, ez dakit zer, ez. Posiblea da egitea. Eta bai, hori, eta bueno, datoekin, ez da diskurso hutsa, esan digute, baina datoekin, estudio batean agertzen dena. Bai, autoridadea ematen zaiola. Bai. Eta ekonomikoki gutxiago suposatuko lukeela lana sustatzeko politikak baino. Bai,
bai. Konkretuki enplegua, bai. Hori ere... Bai, esan duzulako hori, azkenean, borondatez soldata eta jardunaldia murrizketa horrek suposatuko lukeela ere lan gehiago sortzea, aldi berean. Bai. Enplegu gehiago, Hori, eske... Bai. Eztabaida hori oso importantea da, zeren guk izan dugu ere eztabaida hori eta denok evoluzionatzen ari gara, hemendik eta hortik, eta feminismotik oso argi agertzen dira historia hauek. Lana ez da bakarrik enplegua. Lan pilo bat egiten da enplegutik kanpo. Etxeetan, zaintzetan, eta bar, eta orduan. Baina honek ere enplegu banaketa erreztatu egin beharko luke ere bai gainontzeko lanak banatzea. Nik denbora gehiago baldin badut enplegutik kanpo, etxean egin dezaket gauza gehiago ere bai, baina bueno. Eta elementu asko daudela ere, lehen aipatu duzu elitismo hori sartuta egon dela mendez mende Nafarroan eta franja soldaten desberdintasun ikaragarri hori eta azkenean, ez bakarrik generoen artean, baizik eta orokorrean gizarte berdintsu bat lortzearen alde egingo luketen neurri hauek. Noski. Nik uste dut klase borroka ez dela bukatu eta genero borroka ez da era. Eta orduan berdintasuna baldintzetan, bizi baldintzetan bilatu behar dugula hainbat arloetan, eta bai, esan duzula. Orduan, ebaluaketa edo zuen iritzia plazaratu duzu, legislatura honi dagokionez, orain hurrengoaren atarietan gaude, zenolako aurreikuspenak dituzue? Berdin, nik uste dut, eskatuko diegula, alderdi guztiei, esan nahi du guztiei, gai honi buruz sartu behar dutela bere programetan zerbait. Guk hainbat proposamen konkretuak ditugu, hartu irakurri eta nahiko, nola esaten da, arrazionalak edo nahiko, razonable ere bai direlako sartu programetan eta gero ez gelditu bakarrik akuerdo programatikoan sarturik, baizik eta gauzatu. Hori eskatuko genieke guztiei. Lehen esan dudan bezala, jakinez, batzuk erresago dugu, sinesten dugu zerbait egingo dutela eta bestek esain beste. Baina, guztio, zergatik ez, eztabaida hau gizarte osoan sartu beharko da behar dugulako. Bai, esan duzun, azkenean gizartean dago giltza, ez? Bai, benetako bai. Orain botoarekin eta gero egunero kalean, ez bakarrik kalean, baita noizbenka hitz egiten, irakurtzen, pentsatzen, gauzak amankomunean jartzen eta kalean ere bai. Bai, bestela geratzen gara eta administrazioa ere geratzen da, ez deren erresagoa da. Bai, hor daudenak ere azkenean pertsonak direlako gizarteak hor kokatu duena. Eta guztien onurako da, eta... Bai, eta izugarrizko presioa dagoelako beste aldetik, claro. Boterean dirudunek ez daude geldirik. Komunikabide medio gehienak, hau da salbuespen bat eta beste batzuk badira, baino gehienek hor daude eta jotake nola bizi behar dugun kontatzen digun, zen nolako ohiturak hartu behar ditugun eta bar, eta orduan haiek ere bai, eta orduan horri ez badiogu kontrapeso bat jartzen, argi dugu, zeren haiek ez dira gelditzen bat ere, hor daude jotake eta presio izugarrizkoa ekonomikoak eta egunero eta beste denetarik, bizitza arlo guztietan agertzen zaizkigu eta, kontrapesatu egin behar dugu, modu batez edo bestez. Orain kanpaina garaian gaude,
promesen epean, 28 lehendabiziko hauteskundeak, gero maiatzan besteak, ea nola joaten denez. Bai, karo, nik taldean oso kritiko agertu gara iritzi artikul batean edo elkarrizketa honetan ere gobernuarekin, eta nik uste dut merezi duela kritika hori. Hala ere, hori, nabardurak kausa honetan beste aldetik ere bai, zeren, jakin badakigu, ez bada gobernu hau edo mutakoa, ez badu jarraitzen, besteak agertzen badira berriro, atzera goaz. Argi eta garbi, nik ez dut bat ere zalantzarik. Beraz, nahiago dut, hau bezalako bat jarraitzea, baina akuerdo programatikoa alde batetik sakondu literaturan eta batez ere gauzatu. Gauzatu, gehiago, askoz ere gehiago. Honekin eta, honekin oso lotuta dago, hori, abiadura handiko trena eta olako makro proiektuak eta politika fiskala eta bar, horiek ezin dira, esan, progresoa, ez, Eta orduan hori aldatu egin behar da ere bai, orduan gauzatu gauzak. Eta esan duzuna ere, lehendabiziko legislatura batekin, azkenean aldaketa, oinarri batzuk jarri daitezke ez, baina oraindik denborarekin gauzatu beharreko zerbait, benetan aldaketa bat sakona egiteko denbora falta da. Bai, honetan, eta hori izango zen abantaila bat, gobernu berriarentzat motakoa baldin bada, bidea hasita dago. Orduan ja badakigu nondik jo, eta hainbat gauza mugiarazi ditugu, orduan ez dugu hainbeste oztopo gure aurrean, orduan aitzake gutxiago izango ziren aurrera egiteko, ez? Ez dakit, zerbait gelditu den aipatu gabe, edo zerbait gehiago nabarmendu nahi duzun? Ziurazki, baina. Aukera izango dugu bestelaz beste... Bai, nahi duzuenean, hori argita garbiztenean. Honetaz hitz egitea, lehen esan dudan bezala, iruditzen zaigu oso importantea. Eta orduan, bai hitzaldietan, bai paperekin, bai olako elkarrizketekin gustora gaude, nahi dugu egin eta aurrera zuekin oso gustora. Bloga bat daukazu ez, edo webgune bat? Bai, bloga, bai. Blog bat eta bertan argitaratzen ditugu heltzen zaizkigun iritziak eta gero hartzen ditugu hemendik eta hortik artikuluak eta bar interesgarriak iruditzen zaizkigunean, ez? Eta bai. Bai, eta azkenean gai zabaltzeko, ez? Esan duzuen eztabaida hori... Bai, zeren hori, lehen esan dudana beste aldearen publizitatea, ez dakit, orekatzeko gutxienez, behar da hau eta pilo bat. Zeren beste aldean dagoen botere komunikatiboa oso potentea da, orduan. Harri txiki asko jarri behar dira elkarrekin, zeren bestela akabo. Horrekin geldituko gara, hemen behintzat izan zarete, gaur telebistan botako dugu eta bihar YouTubeen izango da. Osongi. Eta hurrengoratez, zuek esango duzue? Eskerrik asko eta nahi duzuenean. Aste honetan geltoki espazioan Nafarroako laugarren azoka ekologikoa egingo da edo ospatu egingo da Nafarroako nekazal produkzio ekologikoaren kontseiluaren eskutik. Gaur bertatik Miren Lizasoain daukagu bokala, kontseiluko bokala. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon, eixo. Zer modu zaude? Ongi, eguraldi honekin primeran. Udaberri udarako eguraldi honekin, ongi oso ongi.
Egun apartak azoka ekologikoa bisitatzeko. Hori da, animatzeko eguzki honekin kalera atera eta bide batez guri bisita egitera etorri, geltokin egongo gara, asteburuan, apirilaren 5-etik 8-ra, alegia ostirala, larunbata eta igandea. Ostirala arratsaldea, larunbata egun guzia eta gero igandean goizetik, eguerdi arte egongo gara. Sasoiko eta tokiko produktuak erakusten eta eskaintzen. Egongo dira 38 erakustoki daude denetara, eta egongo dira batez ere dira janariak, Nafarroako janari ekologikoak, baina egonen dira ere ongizatearekin ere erlazionaturiko mailak, eta baita ere esan behar da, urten berritasun bezala, ostiralean izanen dela ardo ekologikoaren feria berezi bat izanen da. Eta izanen ditugu 14 upategi uste dut, eta zenbaki ondo, baina 12-14 upategi izanen dira, bere ardoak eskaintzen, dastatzeko aukera izanen da, dalontzi bat erostuzu, eta gero nahi dituzun ardoak dasta ditzakezu, eta hori da urtengo berritasunetako bat. Eta gero egongo dira tartean animazioak, kaleko animazioa egongo da, egonen dira antzezleak, egonen da musika, egonen dira sorpresak egongo dira. Produktu anitzak eta amankomunean dutena ekologikoak. Hori da, denak ekologikoak eta Nafarroan egindakoak. Eta zintzuk dira ekologikoaren onurak? Ekologikoaren onurak batez osasuntsua direla, alegia kimikorik gabekoak, pestizidak, herbizidak, fungizidak, biozida guztiak, hori gabekoak, natura respetatuz egiten direnak, animaliak, batez ere, eta gero bertakoa izatea, bertako ekonomiari laguntzen diote, bertako herritan gauden laguntzen digu bertan egoten, kilometro zerokoak, kutsadura apenas gutxi edo apenas ez dago, eta batez ere osasuntsua dirala, eta gero bertakoak eta temporadakoak dirala, garaiz garaikoak. Eta badakigula nondik datorren ez? Hori da, zertifikatuatu daude, ni NP-ek orain esan duzun bezala, kontseiluan nago, eta kontseiluaren lanetako bada, produkzio guztia, hasieratik bukaera arte, ziurtatzea ekologikoki egiten dela. Eraldatze guztia eta ekologikoki egiten dela. Prozesu gardena. Hori da, inspekzioak izaten ditugu, inspektoreak etortzen dira, analisiak egiten dizkigute, hori ziurtatzeko dagoela. Kasuren batean izaten alda, nezitazuk dena ongi egin, bizilagunak, botatzea gauzaren bat, eta justu zurea kutsatzea, ez? Kasu hortan, lotea ere erretiratu egiten da, lote horiek erretiratu egiten dira, eta kasua handia egiten da, hori dena, kaleratzen dena edo, mintzat dendera ateratzen dena edo, ziurtatu egotia. Eta hori bermatzeaz gain, zer da kontseiluak eskintzen duena edo zein da bere eginkizuna? Batez ere, kontseiluaren eginkizuna hori da, ziurtatzea egiten diren elikagaiak eta elaboratzen direnak ekologikoki egiten direla. Eta hortaz gain, promozioaz ere arduratzen da. Janari ekologikoak promozionatzeaz, denda desberdinetan, komertzioetan, komunikabideetan, eta gero adibidez, eginen den azoka hau ere kontseiluak antolatzen du. Urtero, berreskuratu genuen, hau da, 4. urtea egiten dela, berreskuratu ezkedoztikan, lehenago egiten zen, orain dela 5 urte edo egiten zen, gero utzi zen egiteari, eta orain berreskuratu egin dugu. Eta promozioaz gain, pixka bat komunikabide lanak eta orientazio lanak ere egiten ditu. Nortzuek osatzen dute? Osatuta dago, kontseilua, 5 bokalez osatuta dago, eta hauek aukeratzen dira elekzioen bitartez, hauteskundeen bitartez, orain gainera dagokigu aurten tokatzen zaigu, hauteskundek egitea, apirilean izanen dira, eta gero hortaz gain daude langileak, langileak, teknikoak, eta guztira uste dut 12 batzuk, 12 izanen dira, 12etatik 4 dira inspektoreak, eta beste bulegoko lanak, promozio lanak, diru kontuk, eta martxa guztiaren gain.
Eta esan dugu produktuak anitzak direla, ardoa aipatu duzu, zure kasuan erlezaina zara? Hori da, bai. Denetarik aurkitu dezakegu? Bai, egonen dira barazkiak, gazta, haragia, ardoa, ez dut aztu nahi, dira laguna ditut, arraultzak, eztia, bai, gauza egin ditzea egongo dira, bai. Bestelaz, han ikusiko ditugu. Hori da, bertaratu eta ikusi, zer dagoen, ikusi, dastatu eta... Hori, dastaketak ere eskiniko direlako eta lantegiak, hitzaldiak, egitaragua zabala da. Egitaragua oso zabala da, naiz hasiko hemen zerrenda guztia esaten, baina oso zabala da. Bihar hasten gara hitzaldi batekin, Kondestableko Zibiboxen, eginen da, Carmelo Bizkarrak ematen du. Carmelo Bizkarra medikua da, eta badu osasun etxe bat Deierrin, Zubaizpe izena duena, eta nahiko famatua da, eta berak hitz eginen digu, izenbura da, elikatzen jakitearen artea, horrei buruz hitz egingo digu, ze berak bere sukaldaritzan ere produktu ekologikoak ibiltze ditu denak, eta nola eragiten duen horrelako produktuak pertsonengan. Eta gero ostiraletik igande bitarten, egonen dira tailerrak, showkokinak, horten ere mindfulness edo, deituriko izena raro hauek esatituzte, baina, tailerrak aurrentzako, dastaketak, eta hitzaldia, gauza asko egonen dira, bai. Bai, ongizatearen aldea azkenean egiten du. Hori da, ongizatea eta osasunaren, batez ere aurten nahi genuen pixkat hori, ongizate eta osasuna loturi dago da, baina pixka da gehiago ikusaraztea jendeari, janaria osasunarekin lotuta dago, baina batez ere janari ekologikoa oso lotuta dago osasunarekin, ongizatearekin. Eta aurrendako ekintzak ere izango dira, aurpegi margoketak eta ikusi egin ditut programak. Aipatu da mindfulness hori ere familian egiteko tailerra da. Familia, badakiten izanen dela, toki ez dela oso handia, orduan, lasai bat bainago egingo direlako, baina hori familian egiteko tailer bat izango da hori ere, mindfulness hori, bai. Eta ipuin kontalaria ere irakorri dut. Bai, azkenean, 3 egun askotarako ematen dute. Bai, gauza askotxo dira, 3 egun, oso intentsoa izango da. Orduan, animatu du jendea hurbiltzera eta ikustera, ikuskizun bat izango da, hainbeste postu ikustea, janari postu, bertakoak, noski, eta gero egonen diren ekintza desberdinetan parte hartuz. Eta geltoki espazioan gainera horrekin bat egiten duela? Hori da, ze gu ere geltoki proiektuaren parte izan gara, enek bezala. NPK hasieratik parte hartu zuen, egituran, geltoki egitura ematen, pentsatzen nola egin, eta orain proiektuaren parte da. Eta geltokiko dendan produktu asko hori ekologikoak dira ere, bertan Nafarroan ziurtatutako produktuak. Eta gero sukaldaritzan badakit ere produktu ekologikoak hiltzen dituztela. Nabaritzen duzu gizartean joera honek ekologikoaren alde egitearenak indarra hartzen ari duela? Bai, nik uste jendeak geroz eta kontzientzia handiagoa duela, zer jatuen duen, nola izan den ekoitzia, hori ere garrantzia, kilometro zeroko honekin, masuntarekin ere, garrantzia ematen dio, non izan du diren ekoitziak, nola izan du diren ekoitziak, eta hori denei, geroz eta garrantzia handiagoa ematen ari zaio, bai. Nafarroa osoan, ikusten dira hiribaratzak sortzen ari direla ere, edo Lizarraldean etxekoak, marka eta leku guztietatik ez? Bai, Lizarraldean ere, garai batean denda bakarra zegoen, jaki ekologikoak izaten zituen eta oraintxe 3, harinez denda txiki eta zehaz ez, 3 denda badira, bertako produktuak eskintzen dituenak eta jende ez gainezka ikusten dira gainera, orduan aurrera dihoa, bai. Harrera positiboa da. Harrera positiboa, bai, guztiz. Orduan, orain bakarrik falta dena da, joatea, ez? Lehendabizi aipatu duzu hitzaldia apirilaren 3an. Hori da, bai, apirilaren 3an, arratsaldeko 7:30, Zibibox Kondestablen izanen da.
Eta gero ja, gauzak hasiko dira, ostiral arratsaldetik, hasiko dira, gero larunbat goiza, larunbat arratsaldea eta igande goiza guardi arte. Ez dakit, nahi batzu esatea batzuk, adibidez, egonen dira hobeto bizitzeko tailerra, hori 7etan, mindfulness tailerra helduentzat. Animazioa egongo da 7etan, jolasak ere 5etatik 8etara, zurezko jostailuekin, hezkuntza materialekin, ipuin kontalariare izanen da 5:00. Gero larunbatean, goizean ere izanen da hobeto bizitzeko tailerra, berriz ere, showkokin bat egongo da 11:00, hartzituen tailerra, Nerea Zorokiainak emango duena. Gero ordu batetan dastaketa, olio ekologikoen dastaketa, eta arratsaldean bisita gidatuak egongo dira, eta animazioa 7etan, azokako pertsonaiak. Jolasa, tailerrak, aurpegi margotzeak, 5:00, ipuin kontalari ere bai, tailerra 11:30 larunbatean, eskolan sortzaileen tailerra. Bai, egun osoa eta publiko guztientzat. Jendeak gehiago jakin nahi badu ere, bisitatu dezake web orria. Web orria bisitatu dezake, Navarra ekologika edo Nafarroa ekologikoa jarriz. Bai, egitaragoa kontsultatzeko eta zuen webgunean ere zuen lana jarraitzeko, ez? Hori da, bai, hor denetari dago informazioa, ekoizleen informazioa, janariei buruzko informazioa, badaude notiziak, egiten diren ekintzak, eta gero noski azukari buruzkoak. Mil esker, Miren. Bai, zuri. Ez dakit zerbait gehiago azpimarratu nahi duzun? Animatu jendea, oraindik ezagutzen jaki ekologikoa ezagutzen dituztenak, jarraitu kontsumitzen, eta gero ezagutzen ez dituztenei egiteko konparaketa, dastatzea, ekologiko egindako janari bat, eta animatzea hori, eta parte hartzea etortzea azokara, behintzat ikustera, eta hori, animatu jendea hori. Ederki, orduan han ikusiko dugu elkar. Hori da, eskerrik asko. Hurrengora arte. Bai, agur. Programari amaiera emateko, bigarren elkarrizketarekin utziko zaituztegu. Sarreran aurreratu dugun moduan, Nafarroako 4. azoka ekologikoari buruzkoa izango da, eta esan bezala horrekin amaituko dugu gaurkoz. Beraz, bihar arte eta arratsalde ona izan.